Bai, atxaldeon guztioi, eskerrik asko Santelmora etorri zeaten guztioi, eta baita presentzialki, eta baita ere interneten bitartez jarraitzen nahi zeatenoi. Aurtengo jardunaldietan, gaur tokatzen zait aurkeztea Joseba Rios. Joseba da paleolituan aditua, harri industriatan, hau da, lehengo gizakiak harrikin egite zituzten tresnetan, aditua alderdi tipologiko, teknologiko eta funtzionaletan. Hau nahiko komplikatua badirudi, geho, seguro Josebak asko zerrexago azalduko digula zertaz dijuena. Joseba da nahiko ikertzaile gaztea, esango nuke, gutxinez ni baino gaztegua. Eta, bere ikasketak hasi zituen Deustuko Unibertsitatean, bere tesi doktorala uste 2007 irakurri zuen Kantabriko Unibertsitatean, beka postdoktoral bat izan zuen, Frantziako INRAP edo Premiazko Arkeologi Zerbitzu Publikoan ere lan egin izan du, aditu bezala, harri industriatan aditu bezala, eta gaur egun lan egiten du ZENIE edo Giza Evoluzioko Ikerketarako Zentro Estatalean, nazionalean, Burgosen. Hainbat ikerketa egin ditu, nagusiki Neandertalen kultura materialetan, harri industriatan, eta ez nuke jakingo ze gehiago esan, bakarrik paleolituan ezagutzen dedan aditurik nagusietako bat dela, hobena ez bada, Kantari aldean lan egiten dutenen artean bintzat. Argitalpen zientifiko pilo bat egin ditu, nik ezin izan ditut danak irakurri, liburuak, argitalpenak, eta lan ikaragarri egiten ari da, ikerketa sakonak, zorrotzak eta osonak, aurrera eramaten ari da, Bizkaian, Gipuzkoan eta hainbat lekutan, eta espero dugu, haien berri ematia gaur. Eskerrik asko, Jesus, gorritu naz apurtxu bat, baina ez da ikusten. Arratsalde on denoi, lehenengo eta behin mila esker gonbitatzeagatik eta niretzat plazerrotza da hemen etortzea zuekin azaltzeko Neanderkult proiektua. Lehen egon gara komentetan, orain dela 14 urte ja egon nintzen bebai jardunaldi hauetan, nire tesiaren aurrerapenak aurkezten. Eta ez duzue imaginetan zenbat aldatu dien gauzak azken 14 urtetan Neandertalen inguruan. Izugarri. Orduan, nik uste dut, orain dela 3 urte edo 2 urte, ja ez nazak horretan oso ondo, 3 urte uste dut, egon nintzen bebai hemen Donostin liburutegian itxaldi bat emoten honen inguruan, eta bebai gauzak aldatu dien nahikotxo azken 3 urtetan. Hasi ditugu proiektu berriak, induzketa berriak, argitaratu ditugu gauza batzuk oso interesgarriak, eta oin ari gara lan eitzen gauza batzutan bebai dira oso interesgarriak, eta espero dut zuen gustokoak izatea. Txarla apurtxo bat, pixka eta azalduko txuet zergatik eratu genuen proiektu hau. Neanderkult proiektua berez ez da proiektu eratu normal bat, ez daukagu finanziazio Europatik etortzen dan diru pila bat, eta ez. Baina, aiego zen momentu bat, ginela ikerlari pila bat lan eitzen Neandertalen inguruan, eta nik erabaki nauen eta adostu genuen proiektu bezala eratzea. Eta proiektuaren ardatz nagusia edo sede nagusia zera da. Neandertalen kulturaren bilakaera, aldaketa, aniztasun hori ikertzea. Neandertalak hori imaginatzen dute ostiralean dau etortzen darzoaga? Ostiralean eukiko duzuela aukera berarekin hitz egiteko Neandertalen inguruan, baina bakarrik aipatu nahi nituzke gauzatxo batzuk. Neandertalak da giza espezie bat, propioa, gurekin konparauta nahikotxo ezberdina, morfologikoki behintzat,
Eta ezberdintasun morfologiko hori bebai ikusten da kode genetikoan. Ez du sakonduko gauza honetaz, baina jakin behar duzue, gure espeziea eta neandertalak badaukagula arbaso amankomuna. Sakabanatu egin ginen orain dela denbora nahikotxo, hemen ikusten duzue grafika honetan, ikusten duzue gutxi gora bera noiz gertatu zen separazio hori, eta hortik aurrera, batik bat Europan garatu zen neandertalen espeziea, eta momentu batean separatu ziren bi espezie, denisovanoak eta neandertalak jarraitu ziren garatzen, Cima de los Huesosko aztarnategian topau die pre-neandertalak edo neandertal zaharrak deitzen dienak, eta gero neandertalak jarraitu ziren aldatzen eta garatzen, Europa eta Asian, eta momentu batzuetan bebain nahazten gure espeziarekin. Horrek esan nahi dau, nahazketa honi esker, guk normalean Europarrok daukagu neandertalen kode genetiko parte bat guregan. Baina berez, neandertalak espeziea bezala desagertu ziren gutxi gora bera, orain dela, esan dezakegu, 40.000 urte. Noiz hasten ziren neandertalak eta noiz desagertu ziren? Galdera hau zuzen erantzuteko oso zaila da. Noiz hasi ziren, registro fosila Europakoa nahiko eskasa da, oso zaila da jakiteko, baina esan dudan bezala, Cima de los Huesosko aztarnategi horretan agertzen dira neandertal zaharrak ja. Eta horiek dauzkate gutxi gora bera 450.000 urte inguru. Eta bukatu ziren, esan dudan bezala, orain dela 40.000, 35.000 urtetan. Grafika hau ipini dut erakusteko zuei ze garai konplexuak izan ziren horiek. Ikusten duzue grafika hau, gutxi gora bera piko punta hau goian baldin badau, horrek esan nahi dau, egoera klimatiko nahiko ona, temperatura aldetik eta humedade aldetik, deitzen duguna interglasiarra. Behian baldin badau, esan nahi dau, aro glasiarra. Temperaturak oso hotzak eta normalean edo askotan oso zikuak bebai. Orduan, bakarrik jarri nahi nauen hau ikusteko zuek zelan, ze egoera ezberdinetan egokitu ziren edo adaptatu ziren neandertalak Europan. Pasau zituzten zenbait aro interglasiarrak eta zenbait aro glasiarrak, eta egoera konplexu honetan garatu zuten bere kultura eta bere historia bebai. Hau da gutxi gora bera neandertalen sakabanaketa munduan. Momentuz ez die neandertalen arrastoak aurkitu Asiako hegoaldean edo Afrikako iparraldean. Batzuek jolasten dute ideia honekin, igual neandertalak kapazak izango ziren gurutzatzeko Gibraltarreko estretsua eta egotean neandertal populazioak Marruekosen, kasu honetan Zeutan, alternatibat Benzu posible dala hor egotea neandertal populazio bat, baina demostrau barik dago. Eta gero beste batzu jolasten dute ideiarekin, igual neandertalak beha llego ziren Ipar Afrikara Egiptotik, baina bebai demostra barik dago. Orduan, neandertalen mundua mugatzen da Europarra, ekialde hurbilera eta erdialdeko Asiara. Askotan, neandertalak aurkeztu dira gizaki nahiko astokiloak bezala, eta akordatzen naz nire lehenengo hitzaldietan, neandertalei buruzko hitzaldietan, beti egoten ginen honi buruz hitz egiten. Orain dela 20 urte, geneukan neandertalei buruzko irudia zan nahiko latza. Astokilo batzuk, ia
kapazitate gutxikoak, oso kultura monotonoa, homogeneoa, aldaketarik ez, adaptatzeko iaia gaitasunik ez, eta ideia hau joan da pixka bat aldatzen, azken 20 urtetan, eta nik uste dut gaur egun iaia, behintzat adituen artean, eta aditu ez bakarrik ikerlarien artean, adituen artean zentzu zabalean. Nik uste dut inork ez duela ja onartzen, esatean neandertalak aztokilo batzuk zirela. Baina, hau esateko, egon dira zenbait ikerkuntza eta zenbait aurrera pausu ikerkuntzan, jakiteko hori. Eta gutxi gora bera gure proiektua honekin bat dator. Ari gara saiatzen, azaltzen, neandertalen kultura konplexuak. Neandertalen aniztasun kulturala. Eta ez bakarrik garai berean geografikoki, hori izango zen gutxi gora bera, zelan, tokiko orografia, geografia, klima eta animaliei adaptazio bat, baizik eta denboran zehar. Orduan, niri gustatzen zait asko esatia neandertalek bebai bazeokatela bere historia propioa. Pentsa hau, lehen ipini dudan grafiko horretan, egon ziela 200.000 urte munduan neandertalak berez, eta denbora luze honetan kapazak izan ziren asmakizunak egiteko, aurrera pauso teknologikoak egiteko, kultura mota ezberdinak garatzeko eta milaka gauzak egiteko. Eta bebai, kapazak izan ziren irauteko denbora luze horretan. Neandertalek sortzen dute izugarrizko miresmena. Ze da giza espezie bat gurekin konparauta oso antzekoa. Eta, klaro, gu ikusten dugu neandertalak eta badakigu ezberdinak direla, baina aldi berean oso berdintsuak. Orduan, galdera bat azken, ez dakit, azken 40 urtetan, galdera, historia horrean galderarik garrantzitsuenetaiko bat izan da, zergatik desagertu ziren neandertalak. Eta zenbait Europan talde pila ikertzen hauze. Zergatik desagertu ziren neandertalak. Eta zergatik da ingarrantzitsua jakitea hori? Pixka bat ulertzeko zelan zan posible, momentu honetan, gure espezierekin konparauta hain igualak zen espezie bat, zelan zan posible desagertzea. Guztiz desagertzea. Bere kultura ezabatzea, bere historia bukatzea. Eta nik uste dut horrek jartzen gaitu apurtxo bat, egoera baten aurrean esaten neandertalak desagertu ziren, akaso gure espeziea bebai desagertuko da, eta neandertalen hori desagerpenatik atera ditzakegu ondorio batzuk ulertzeko zelan edo zer egin behar dugu gizarte bezala aurrera egiteko. Honekin esan nahi dut, neandertalen asuntoa ez da bakarrik arkeologian asuntoa, bebai da, ulertzean neandertalak bebai apurtxoa da ulertzea gizakia. Orduan, horrexatik da nik ustuta ingarrantzitsua eta interesgarria. Orduan, guari gara hori, ikertzen neandertalen kultura konplexuak. Eta konplexotasun hori ikusten da tresnetan, elikadura edo subsistentzian, kokalokoen erabilera eta antolamendua, lurralden antolaketa eta adierazpen simbolikoan be. Gutxi gora bera, hau igual apurtxo bat teknikoia da, baina zera ikusten dugu. Dauz bi aukera historia horrean gizarteak ulertzeko. Aukera bat izango zen, ulertzea gizarte horiek ez dakite, ente biologikoak bezala. Eta ulertzea, gizarte talde hauek adaptatu egiten die tokiko egorei. Orduan, klima hau baldin badau, hause egiten dute, animalia hauek baldin badaude, hause egiten dute. Eta gero, dau beste modu bat ulertzeko hause, da
pentsatzea gizarte hauek erabiltzen zutela kultura adaptatzeko. Eta kultura zer die? Da adaptazio sistema bat, adaptatzen da egoerara, baina bebai da sistema artifizial bat. Adaptatzen dira norma batzuekin, tradizio batzuekin, jakindura tekniko batzuekin. Orduan, nik urrengo diapositibatan azalduko dudana hildo honetatik doia, apurtxo bat kokatzeko. Eta gero, zergatik aukeratu dugu Euskal Herria zentzulato? Gune hau oso interesgarria da, arrazoi askorengatik. Hasteko, Neandertalen erregistro oso zabala daukalako. Orduan, leku aproposa da Neandertaleak ikertzeko. Jarraitzeko bere kokapenagatik. Euskal Herria da gutxi gora bera, bi gune klasikoen artean, Kantaurialdea eta Frantziako hego-mendebaldea. Eta bebai, ni euskalduna naizelako, hori bebai garrantzitsua da, hemen bertan dauzkagulako aztarnategiak, noski, eta dau beste arrazoi bat. Problema hauek ikertu ditzakegu modu global batean. Baina nik uste dut, kasu honetan oso interesgarria da tokiko analizia egitea. Zergatik, ondo menderatzen baditugu orografia, balabide, adibidez arrokan, arroken afloramenduak, zuharrien adibidez afloramenduak, baiaren orografia, zelan dauzen kokatu beste gauza batzuk geografiak mugatzen duenak, adibidez animalien lokalizazioa, klimaren gorabera, gutxi gorabera, hemen aldatzen ziren kliman egoerak, baina gutxiago aldatzen zen konparatzen badugu beste leku batzuekin. Orduan, ikusten badugu leku konkretu batean egoerak aldatzen die, baina igual ez hainbeste, eta orduan errazagoa da ulertzea eta ikertzea zelan Neandertalak egoikitzen ziren, adaptatu ziren egoera aldaketa horiei. Eta errazagoa da bebai ulertzea zelan zan posible, adibidez, gauza batzuk ikusi ditugunak, zelan zan posible Neandertal populazioak egotea, gero desagertzea lekunetatik, gero beste batzuk etortzea. Orduan, tokiko historia hori garatzea Neandertalen inguruan nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta badauzka, ekartzen dau, edo ematen dizkigu pistak ulertzeko Neandertalen desagerpena. Gero azalduko dut zergatik. Neandertalen historiaren bukaerean zelan ikusten dira gauza hauek. Orduan, horrezatik aukeratu dugu gune konkretu bat gure analizia egiteko. Esan dudan bezala, garai honetan egoera klimatiko oso aldakorrak egon ziren, eta situazioa erabat aldatu zen azken 100.000 urtetan. Hemen ikusten duzue, lehen esan dudan bezala, goian egoten badie puntatxo horiek klima nahiko epela eta behian egoten badie nahiko hotza. Ikusi bakarrik, Neandertala gutxi gora bera hemen desagertzen dira, zenbat aldaketa klimatikoak egon ziren. Aldaketa klimatikoak emateko, adibidez, koskobilon edo lezetxikin makako agertzen da, makako, printzipioz da, espezie bat klima epelekoa, eta beste momentu batzuetan agertzen dira, adibidez, mamutak edo errinozeroak. Eta mamutak eta errinozero hauek, die espezie batzuk oso ondo adautatuta dauzela klima hotzetara. Adibidez, orain dela gutxi argiteratu ditugu Maineako kobasuloaren arrasto, mamut eta errinozeroen arrastoak. Neandertal gorpuzkiak oso gutxi dauzkagu Euskal Herrian. Zaharrena da lezetxikiko umeroa, ezagutzen duzuela segurazki, daukala gutxi gora bera 200.000 urte, eta esaten dute Neandertal zahartxoa dela, edo ematen dauela.
Gero Lezetxikin bertan dauz beste bi hagin, beste hagin bat Arrillor Kobazuluan aztarnategian, eta gero Aslorreko aztarnategian beste zenbait arrastoak. Hagin batzuk eta kaskezur zati bat. Hauxe da dana, momentuz. Oso gutxi ikusten duzuen bezala. Orduan oso zaila da ikuspuntuan paleoantropologikotik egitea analizi bat neandertal gorpuzkiekin, Euskal Herriko neandertalekin. Baina, erabili ditzazkegu beste datu batzuk etortzen dira beste aztarnategi batzuetatik. Adibidez oso gertu daukagu Elsidroneko aztarnategia dauzkala neandertal arrasto pila. Baina Euskal Herrian dauzkagunak hauesek dira momentuz eta oso gutxi dira zerbait zentzuduna edo zerbait interesgarria esateko. Gainera, orain dela gutxi argitaratu dugu, Asier Gomez Olibenzak giratutako lan bat, argitaratu dugu, eta Aslorreko kasuan adibidez zeuden beste aztarna batzuk izan zirela bere momentuan klasifikautak neandertalak bezala, eta orain demostratu indugu neandertalak ez dienak, gizaki modernuak. Orduan, horrek esan nahi dau, arrasto gutxiago dauzkagula ointxe bertan, pasaen urtekin konparauta. Ez naz luzatuko honekin, baina esan nahi dizuet neandertalak oin subsistentziari buruz txingu eta purtsu bat, era horrokor batean. Baina neandertalak kapazak ziren animali, iaia beringuruan zeuden animali guztiak eizatzeko eta hortaz elikatzeko. Eta beba, ikusi dugu zenbait kasutan, neandertalak ez zituzten eizatzen inguruan dauzen animaliak soilik, baino batzutan bebai kapazak izaten ziren aukeratzeko bere presak. Adibidez, Aslorreko kasuan dauz maila batzuk, non Aslor dau kokatuta, dau Diman, Bizkaian, eta da aztarnatiba dagoela kokatuta gune menditsu batean, oso menditsua. Eta orduan normalena izango zen inguru horretan egotea basarrioak, ahuntzak eta lako animaliak, bale? Basauntzak, barkatu. Eta ze gertatzen da? Aslorreko kasuan, momentu batzuetan ikusten dugu aukeratzen dutela oreina animalia bezala jateko. Eta horrek esan nahi dau, igual inguruan dauzkaten animaliak igual ez zaiela interesatzen hainbeste eta nahiago dute beste leku batzuetara fan eta leku horretan eizatu adibidez oreina kasu honetan. Orduan, ez da espezie bat bakarrik elikatzen dana inguruan dagoen errekurtsotik, baizik eta da espezie bat kapasa dela aukeratzeko bere elikadura, eta bebai horretan agian norma kultural batzuk daude. Apetentziaz, hori posible izango da. Eta bebai dauzkate batzutan konportamentu ez die ezoizkoak. Eta adibidez, Aslorreko kasuan ikusin ditugu zenbat arrasto hegaztienak, arranoa, eta hauze da katamotza, eta hauze da otsoa, eta ikusi dugu zelan neandertalak bebai jan edo aprobetxau egin dutela alako animaliak. Hau konportamendu ezoizkoa da, oso aztarnategi gutxi dauz munduan alako arrastoekin, gero eta gehiago, porque jendia hori da atentzioa jartzen alako gauzetaz, eta agertzen dira eta agertuko dira horren urtetan pila bat. Baina Aslorreko kasuan badauz zenbait arrasto hori, hegaztienak eta haragijalenak gizakiek aprobetxatutakoak. Eta gero bebai, dauz beste aztarnategi batzuk, Euskal Herrian oso gutxi, non ikusten da, neandertalak bebai erabiltzen dituztela itsasoko baliabideak. Amaldan dauz patela oskol batzuk, izokin vertebra batzuk be, baina oso gutxi, zerratu dagoela
aztarnategi bat Deba inguruan uste dut Mendaro dala, Mutrikun. Dauz bebai hor patela batzuk, oskol batzuk, eta horrek esan nahi dau, neandertalek bebai jan egin zituztela lapak, kasu honetan. Baina da aztarnategi bat, Euskal Herrian ez dagoela, baina oso gertu dagoela, Castro Urdialesen, El Cuco, non bere 10. mailan agertzen dira, hemen ez dakit ikusten dien, baina zenbakixak oso altuak, dauz 1951 zati, oskol zatiak, eta batik bat patelarenak. Horrek, El Cuco aztarnategia dau gaurko kostaldetik oso gertu, eta horrek esan nahi dau, neandertal hauek egon ziren itsasoko baliabideak bebai ustiatzen. Ze gertatzen da? Gaur egungo kostaldetik oso gertu dauzen erdi paleolitoko aztarnategi oso gutxi dauzkagula. Nik esango nuke hori, El Cuco, dagoela Castro Urdialesen, Aranbaltza, gero itxeingo dut honi buruz, eta Aranbaltzan ez die halako arrastoak kontserbatzen, eta gero ja etorri behar gara Zerratura, Mutrikura, beste bat topatzeko, eta Zerratu ez da hain gertu. Orduan, segurazki faltatzen da registro pila, gaur egun igual itxaso azpian dagoela, eta oso zaila izango da hau ondo ulertzea, baina ematen daue bai, neandertalek itsasora begiratzen zutela. Eta gero, ja pasau ditugu zenbait gauza, harri tresnei buruz, zenbait estrategia ezberdinak ikusten ditugu. Gero emango ditute adibide konkretuak, baina erabiltzen dituzte arroka pila. Ez bakarrik zuharria, erabiltzen dituzte lutitak, limonitak, basaltoak, kuartzita, kuartzo, zenbait arroka pila, oso ezberdinak. Eta bebai arearria, eta orduan alde horretatik dau anistasun itzela, erdi paleolitoko aztarnategietan. Momentu batzutan iaia bakarrik erabiltzen dute zuharria, beste momentu batzutan erabiltzen dute aukera edo eskura daukaten harri guztiak. Berdin da ofita, edo lutita, edo vulkanita, edo dena delakoa. Adibidez, Amalda Irun, gero azalduko dudan kasuan, hori gertatzen da. Hori, gu pentsatzen, edo neuk pentsatzen nuen lehen, neandertal zaharrenek erabiltzen zutela gehiago arroka arraro hauek, eta gazteenek erabiltzen zutela gehiago zuharria. Oin, ideia hau, ez dakite orain dela 14 urte igual esan nauen, itxaldi horretan, baina gaur egun ez dut pentsatzen berdin. Ikusten ari gara, aztarnategi batzuk adibidez, Aranbaltza kasuan dagoela zuharri afloramendu batetik oso gertu, iaia bakarrik erabiltzen dutela zuharria. Eta ikusten ditugu beste aztarnategi batzuk zaharrak dienak, zuharria erabiltzen dutela asko. Eta beste batzuk gazteak dienak, erabiltzen dituzte beste arroka arraro horiek oso porzentai edo ehuneko altuan. Orduan, honen inguruan pentsatzen genuen genekiela gauza batzuk iraganean, eta oin ari gara berriro ikuskatzen eta berriro ikertzen gauza hauek. Eta bebai, teknologia aldetik estrategia oso ezberdinak erabiltzen dituzte. Adibidez, egiten dituzte bifasak edo aurpegirikoak, erabiltzen dituzte tresnak nahiko makrolitikoak, hauzera txoper bat, ariarrizkoa, arlanpekoa, alako tamainakoa. Edo egiten dituzte alako tresnak puntak eta labanak izan ziela, adibidez hauek dira Amaldakoak eta dauz eginda vulkanitan, tokiko arroka baten. Edo egiten dituzte karraskailuak, alakoak, diatresnak oso erabiliak izan direla, erabiliak, birziklatutak, eta hemendik birziklatze prozesu honetatik ateratzen dien beste printza txiki batzuk bebai erabiliak. Orduan, estrategia oso ezberdinak dituzte.
Eta ematen dau, estrategia honen atzean badagoela bebai inposaketa kultural bat. Norma teknologikoak badauzela. Adibidez, hau egiten badute, ia bakarrik hau egiten dute. Edo bestia egiten badute, hause egiten badute, ia hause egiten dute. Egia da, aztarnategi batzutan topatzen ditugu pixka bat nahasketa, baina ez da bat ere zaila esatea nahasketa geologikoa den, edo kultura edo teknokomplejo horren barruan, teknologia ezberdinak bebai erabiltzen direla. Bebai oso interesgarri izan da azken urtetan, egin ditugun aurrera pausoak ulertzeko neandertalen tresneria txikina. Lehen gu beti pentsatzen genuen neandertalak tresna handixak. Eta azken urtetan ari gara demostratzen ez, neandertalek bebai kapazazien tresna oso txikiak egiteko. Egin ditugu zenbait lan esperimentala, ulertzeko zertarako balio izan ziren halako tresna txikiak. Eta momentuz ez dauzkagu erantzun zuzenik. Pentsatzen genuen presiziozko tresnak zirela, eta orain ari gara beste modu baten pentsatzen. Egia da, tresna txiki hauek agertzen dienean, normalean suharrietan dauzela eginda, eta guk interpretatzen dugu lehengaia aurrezteko modu bat bezala. Orduan, hor dago estrategia ezberdinak, ez dizuet esango horiek guztiak, porque oso aspergarri izango zen, eta nik uste dut tekniko egia. Baina jakin behar duzue, estrategia oso ezberdinak dauzela, lehen gai hori suharria aprobetxatzeko erabat. Gero, zertarako erabiltzen zituzten tresneria hauek, zaila da esateko, nire espezialitatea da erabileren arrastoak ikertzea, harri tresnetan. Eta zenbait aztarnategietan saiatu naiz arrasto horiek ikusten, Euskal Herriko erdipalitoko aztarnategietan, eta normalean oso gaizki daude kontserbata arrasto hauek. Orduan oso zaila da esateko zuzen zertarako balio izan ziren tresna hauek. Baina badauzkagu ideia batzuk, adibidez, topatzen ditugu puntak, topatzen ditugu gero beste puntak izatzeko, topatzen ditugu beste tresna batzuk adibidez erabiliak egurra eta animaliak mozteko, beste tresna batzuk ematen dute izan direla erabiliak adibidez larrua lantzeko, beste batzuk egurra lantzeko, beste batzuk ezurra lantzeko, orduan egoten dira tresna hauekin lantzen material ezberdinak. Pena bada, baina momentuz ez dugu topa halakorik Euskal Herrian, hauze da pieza bat Italiako aztarnategi batena, daukala hemen erretxina moduko zerbait, oso itxaskorra dela, eta erabili izan dela, adibidez, hau emange edo hartzeko gune bat egiteko. Halakorik ez daukagu, ez dugu oraindik topa Euskal Herrian, baina dauzkagu pieza batzuk, adibidez, pieza hau arlanpekua, dauzkala zenbait arrasto eta evidentzia esaten digutela, segurazki erabili izan zala halako emange batekin. Dauzkagu residuo txikiak, apurketa oso bereziak, arrasto mikroskopikoak, eta interpretazio hori izango zen. Baina bere industria zen bakarrik arriskoa, zen bebai ezurrezkoa. Oso gutxitan agertzen dira, baina leku batzutan asko. Adibidez, Aslorreko aztarnategian, halako ezurtresna pila agertu die. Zertarako balio zien? Adibidez, hauek die retokadoreak, balio izan diela retokean bidez tresnak egiteko. Hauze izan da erabilia zerbait igurtzeko, ez dakigu oso ondo zer, baina segurazki larruraren bat, eta hauze berdina izango zen. Gero dauz pieza batzuk direla zinzel bezala edo erabiliak,
eta alako tresnak. Oso arraroak die, eta nik uste dut gure inguruan agertzen diela asko, Aslorren kasuan, Kobalejos kasuan dagoela Kantauri aldean, eta bai Peñamiel aztarnategian dagoela Errioxan. Egur tresnak utzi dute Aranbaltzan azaltzeko, bale? Bueno, eta gero, zelan antolatzen duten bere espazioa, zenbait adibide dauzkagu, batzuk oso ondo ikertutak, Amaldako kasua eta Aranbaltzako kasua aipatuko dizuet, baina bakarrik aipatzeko, neandertalak be kapazak ziren sua menderatzeko, zuteak ez die oso ohikoak gure aztarnategietan, bai topatzen ditugu zenbait arrasto erretak, baina sua ez da oso ageria gure aztarnategietan, baina kasu batzuetan bai. Adibidez, Aslorreko kasuan, agertzen dira maila batzuk, ikusten duzue hause oso beltza eta gero gorriska, hemen egon dira suak egiten bata bestearen gainean, jarraian, denbora luze baten. Orduan, neandertalak ziren gai sua menderatzeko eta aztarnategi batzuetan, gure kasuan be, ikusten da zelan espazioa zegoen antolatuta zuten horien inguruan. Eta gero, konportaera simbolikoa. Hau zailagoa izango zen hitzaldi honetan azaltzeko, baina lehen pentsatzen zen gure konportaera simbolikoa bakarrik ematen zen gure espeziean. Gero, hasi ziren ikusten konportaera simbolikoak bebai neandertalengan. Adibidez, neandertal hilobiak. Adibidez, hasi ziren topatzen zenbait zintzilikariak. Hasi ziren topatzen zenbait evidentzia, zelan neandertal batzuek izatzen zituzten hegaztiak gero lumak kentzeko, igual apaingarri bezala erabiltzeko. Ari gara pixka bat hola neitzen, ia salto mortalak. Baina, azken parte honetan, azken urteetan, ari dira bebai agertzen bestelako evidentzia batzuk. Adibidez, puntu gorriskak, Kastillon kasuan, simbolo grabatu bat Gorham kasuan, Gibraltarren dagoena, beste aztarnatiba batzutan esan dute zelan neandertalek erabiltzen zuten okerria eta manganesoa bere gorputzak dekoratzeko, hauze da Kueba Antoneko oskola bat daukala okrez zikinduta dagoela, eta esaten dute bai zerbait simbolikoa dela, eta noski, orain dela 3 urte argitaratu zen artikulu bat, esaten zelan kobasolo batzuetan Iberiar penintsulan, Ardales, Extremadurakoa, joan zait. Maltravieso, bai, barkatu, eskerrik asko. Ardalesen, Maltravieson eta Pasiegan zelan zeuden margo batzuk neandertalek egindakoak. Honen inguruan izugarrizko diskusio bukaezinak egon die, eta nik ez dut nahi sartzea horretan. Gero nahi baduzue galderetan sartuko naiz, baina hain ez dut nahi sartu. Baina bai dago demostratuta neandertalak bazeukatela konportaera simbolikoa. Nahiko argi dago hilobien kasuan, zenbait hilobi nahiko argisak topau die Europan eta ekialde hurbilean. Orduan ematen dago batzutan neandertalek pentsatzen zuten gorputza batzuk tratatu behar zituztela modu berezi baten, eta horren atxian segurazki dau pentsaera simboliko bat. Dauz hori zintzilekariak, manifestazio artistiko abstraktuak eta lakoak be, horrek ematen daue bai neandertaleko zeukatela pentsaera simbolikoa, eta gero dauz gauza arraroak, adibidez hauze da Brunikel koba, dagoela hemen estruktura bat daukala 120.000 urte, kobasulo baten barrun, eta ez dauka inolako zentzu funtzionala, edo ez dute topatzen honen arrazoia. Batzuk esaten dute igual izan zala ura gordetzeko, baina ez dauka inolako zentzurik. Orduan, ari gara galdetzen, zergatik joan ziren neandertal batzu, kobasulo honen barrura, egiteko alako estruktura arraro bat. Eta hemen bebai, estruktura bat eginda hori estalagmiten zatiekin.
Eta hemen bebai zute batzuk daude, eta hemen bebai pentsatzen da zerbait simbolikoa ari ziren egiten hemen. Orduan, konportaera simbolikoa bazeuskaten neandertalek. Baina, egisa da, konparatzen badu, Europako lehenengo gizaki modernoen konportaera simbolikoarekin, konparatzen badu Sobet batekin edo Alemaniako lehenengo arte mugikorrarekin, ez dago alderik. Neandertalen kasua da askoz abstraktuagoa, bakanakoa, anekdotikoagoa, eta agertzen da zenbait lekutan nolan isolatuta, eta gizaki modernoen kasuan, orain dela 40.000 urtetik iaia agertzen da, eta oso ageria da leku guztietan eta kronologia guztietan, eta garai guztietan. Bale, ez dakitzen bat denbora, baina, bai, oin daukat denbora apurtxo bat. Zuei azaltzeko zer egon garen egiten azken urtetan Neanderkul proiektu honetan. Eta zentrauko naiz 3 aztarnategietan. Arlanpe, Aranbaltza eta Malda. Malda eta Malda 3, 4 aztarnategietan. Hasiko naiz Arlanpetik. Arlanpe nahiko ez ezaguna da aztarnategi bezala. Hasi ginen induzten 2006an. Eta zergatik fan ginen ara? Fan ginen ara zeudela berri batzuk esaten zutela hor Arlanpen zeudela B paleolitoko aztarnak. Orduan hasi ginen proiektu bat 2006an zundaketa batzuk egiten eta gero zabaldu genuen eskabazio bat hor. Eta egisa da, Arlanpen, topau dugula ez B paleolitoa ez, baina topau dugu erdi paleolito zaharra. Erdi paleolitoa da Neandertalen kultura, gutxi gora bera. Eta Arlanpeko aztarnategian topau dugu orain dela 115.000 urte inguru daukan aztarnategi bat. Akaso pixka zaharragoa. Dauz maila batzuk direla zaharragoak, baina dauzkate oso material gutxi. Eta oso interesgarria izan da, oso baliogarria da ulertzeko Neandertal zaharrek zer egiten duten gure lurraldean, Euskal Herrian. Badauz beste aztarnategi batzuk, adibidez, Bentalaperra izan leike, Karrantzan dagoena izan leike, eukileike edade berdintzua, eta bebai noski Lezetxiki. Baina Lezetxikiko kasuan, da aztarnategi bat ikuspuntu arkeologikotik oso material gutxi daukala, eta oso zaila da ulertzea Neandertalen teknologia eta kultura Lezetxikiko materialarekin. Arlanpeko materialekin lortu egin genuen, eta, da aztarnategi bat erabili izan zala, gizakiek erabili zuten eta haragijaleak bebai, agertzen die zenbait haragijaleen espeziak. Klima zen nahiko epeltzua, momentu horretan, segurazki interglaziarra. Dau kokatuta haitz baten, eta gaur egun ailegatzeko oso zaila da. Nahiko altuera honean dago, 225 metrotan, baina baiaratik egongo da 130 metrotan edo. Eta aztarnategi honetatik oso Arratia baiara ia osoa eta Arratia eta Ibaizabal elkartzen dien zabalgune horretan lemoa inguruan dagoena oso ondo ikusten da. Orduan, leku bat, aztarnategi bat nahiko estrategikoa esan leike Arlanpen. Eta zer topatzen genuen, gauza batzuk nahiko harrigarrixak, hain aztarnategi zaharra izateko. Adibidez, egon ginen ikertzen zuharrien jatorria edo. Eta agertzen dira zuharri mota ezberdin pila, Arlanpen kasuan. Agertzen da zuharri batzuk etortzen direla Lozatik, hemen Urizaharratik. Agertzen dira beste batzuk etortzen dira Urbasatik, beste batzuk ez dakigu nondik etortzen diren, ez daukagu ideiarik ez, baina ez badakigu horrek esan nahi dau, gure konfort area edo gure gune erosotik nahiko urrun. Segurazki Frantziatik etorriko ziren,
beste batzuk Trebiñutik eta holan. Orduan, ze ikusten dugu? Honekin ikusten dugu neandertal hauek hasteko ziela, erabiltzen zutela lurralde oso zabala. Oso zabala, Trebiñutik Kurtziara joaten dala, eta Trebiñutik Urbazara, eta Urbazatik, segurazki, landetara joaten dala. Orduan, gune oso zabala erabiltzen zutela. Eta bere ibilbideetan eramaten zituztela suharriak beraiekin. Orduan, horrek esan nahi dau, mimatu eta mantendu eitzen zituztela bere suharriez egindako tresnak. Hau, bebai oso interesgarria da, askotan pentsatzen dugu, hauek egongo ziren hemen, gero beste leku batera fan, eta hor, dauzen, baliabideak erabili bakarrik. Ez, hauek, beraiekin eramaten zituzten tresna batzuk, beste leku batzuetan erabiltzeko. Eta honek ja, antolamendu, ez nuke esango super sakona, baina antolamendua isladatzen du. Gero, arlanpen be, erabiltzen dituzte beste arroka batzuk, adibidez lutita erabiltzen dute asko, baina lutita beltza hau da roka sedimentario, nodulo lutitikoak, roka sedimentario bat da, eta agertzen da zenbait lekutan, arlanpe inguruan, eta gaur egun Arratia baiaran aurkitzen da oso erraz. Eta lutita hau, nahiko ondo lantzen da, eta tamaina handitan etortzen da. Orduan erabiltzen dute, tresneria handia egiteko. Orduan daukagu, arlanpe kasuan daukagu, tresneri bat ekarrita kanpotik eta tamaina txikikoa eta suharrikoa, eta gero beste tresneri bat bertako arrokekin egindakoa eta tamaina handikoa. Orduan, hemen bebai ikusten da antolamendu hori. Haiek badakite lan latzak egiteko badauzkatela roka tamaina handikoak inguru horretan, eta horiek erabiltzen dute lan latzak horiek egiteko, eta badakite igual, adibidez, lutitak ez du emoten hau oso zorrotza. Eta igual badakite, eske hau oso zorrotza behar badugu, hobe ekartzea gurekin suharria. Orduan, hor ikusten duzue tratamendu hori. Egisa da, arlanpen hasi ginenean, betzatzen genuen behe paleolito salaz. Agertzen dielako bifasak eta aurpegi bikoak. Gaur egun dakigu erdi paleolito zaharra, hori neandertal zaharren teknologia hori, normalean, Kantabrio aldean eta Frantziako hegoaldean ekartzen ditu edo ematen ditu bai alako bifasak edo alako aurpegi bikoak. Normalean die tamaina txikikoak. Be paleolitoko bifasak die pixka bat handixeagoak. Hau arlanpen kasuan, orduan, oso interesgarria izan da arlanpe ulertzeko erdi paleolito zaharra. Goazen Aranbaltza. Aranbaltza kokatzen da Barrikan, Bizkaiko kostaldean, zenbait aztarnategi dauz Aranbaltza barrun, Aranbaltza 1, 2 eta 3. Kronologia aldetik erdi paleolitoko mailak oso ondo representatu dauzkagu. Dauzkagu maila batzuk dauzkatela gutxi gora bera 100.000 urte, gero beste batzuk dauzkatela 42, 45.000 urte inguru. Aranbaltza 3an daukagu sekuentzia nahiko zabala, aztarnategi honetan ari gara gaur egun lan nahitzen, daramazkigu ja 4 kanpaina Aranbaltza 3 lan nahitzen, aire zabaleko aztarnategia da eta gune zabalean induzten dugu, baina leku oso zaila da induzteko, ze dauzka problema pila, ze bere momentuan izan zen areiazko arrobi bat, eta nahiko alterauta dago aztarnategia. Hala ere, aztarnategi honetan, kontserbatu, hemen ikusten duzue zenbait perfilak, ez dut luzatu nahi, baina zenbait perfilak ikusten diela zelako deformazioa dauzkaten mailak, ze justu hemendik, gainetik, pasatzen ziren arrobiko kamioiak. Eta sedimentu guztia dago deformauta.
nahiko zaila. Maila zaharretan dauzkagu zenbait estrukture edo egituren arrastoak. Zer di egiturak? Neandertalek ekarritako harri handiak topatzen ditugula hemen. Imaginau, harri handiak, batzuk nahiko handiak, adibidez hemen agertzen da, ez da oso ondo apreziatzen, baina hemen agertzen da harri bat eukiku duela gutxi gora bera 70 zentimetro edo 80 zentimetro, nahiko handiak. Eta hauek agertzen die kontestu sedimentario baten dala edo areia edo harri handiak, edo harri tresnak. Eta orduan pentsatzen dugu die estrukturak, egiturak. Eta eginda pixka bat, segurazki, espazioa antolatzeko eta bere bizitokia antolatzeko. Igual izango ziren normak, babesteko haizetik edo alako zerbait. Orain ari gara ikertzen eta egia da oso zabalera gutxian txikian induztu dugula maila hau, 6. maila, zaharrena, eta zaila izango da, zaila da esatea zerbait definitiboa honen inguruan. 5. maila, daukala gutxi gora era 90.000 urte, izan da oso aberatsa, eta oso berezisa da bai. Da, maila bat dagoela izugarri ondo kontserbauta. Naiz eta sedimentua oso azidoa izan, eta horrek ekiditzen dau fauna eta azurra kontserbatzea, landarien errastoak kontserbatu indie. Horrek esan nahi da, topatzen ditugula egur tresnak, adibidez, hauze, argitaratu genuela ja orain dela 3 urte, dala industeko makila bat, egurrez egindakoa. Gero agertzen die bai ostugak, oso ondo kontserbautak, sustarrak, egur natural satixak, hasiak, polena, nahi duzuena. Ikuspuntu vegetaletik nahi duzuena, oso ondo kontserbauta. Orain dela gutxi inkorporatu da gure proiektura ikerlari gazte bat, Oinarbikoa, eta bera ari da, lilioratuta dau, ari dau topatzen osto oso txikiak, hasixak oso txikiak normalean inoiz ez dira topatzen alakoak. Eta orduan oso leku interesgarria da, Aranbaltza 3, hasteko egur tresnak dauzelako, pentsatu, Europa mailan beste 6 aztarnategietan dauzela beste egur tresna hain zaharrak, Iberiar penintsulako zaharrenak diela Aranbaltzakoak, eta oraindik argitaratu ditugu 2 tresna, hauxe da igual deigarriena, baina agertu die gehiago. Eta euskagu beste batzuk oraindik gauzela prozesatzen argitaratzeko, igual ez die hain deigarriak edo ez daukatela forma hain argia hau bezala, baina nahiko ondo kontserbatuta daudela, eta hau bakarrik zabalera txiki baten, hau dan atera zan 2 metroko zuntaketa batetik. Gero zabaldu genuen beste 4-5 metro 2017an, eta oinari gara itxoiten gainean dagoen arkeologi guztia induztu arte, maila hau zabalean induzteko, eta kaso izugarrizko suertea aukitzeko, eta espero dugu beste egur tresna galantak topatzea. Zergatik da garrantzitsua topatzea egur tresnak? Hasteko oso gutxi dauzelako, baina badakigu, badauzkagu beste evidentzia batzuk, badakigu neandertalek erabiltzen zutela egurra pila bat. Erabileren arrastoak ikertzen dugunean, askotan agertzen da ikusten dugu egurra landu dutela. Eta beti egon gara pentsatzen, ze egingo zuten egur honekin. Aranbaltzan daukago aukera bat topatzeko egurrezko tresnak non nahi. Eta egisa da, orain hause eta hause biak ematen dute daukatela erabilera berdintxua. Die, makila batzuk landutak industeko lurran. Horrek bebai, esaten dau, beti pentsatzen dugunean egurrean, pentsatzen dugu egurra eizatzeko lantzak eta egiteko.
Ba ez, neandertalek, zeuzkaten, tresneria xume dabe bai, egurrez egindakoa, zuloak egiteko, berreskuratzeko sustarrak, edo animaliak, edo sugarria, edo zuloak egiteko, gauzak gordetzeko, hilobiatzeko, edo nahi duzuna. Orduan, oso leku interesgarria da, eta bakanakoa, eta nik uste dut etorkizunean emango digu kriston postasuna. Bueno, aranbaltza bat, da beste aranbaltzako aztarnategi bat, kasu honetan, ikusiko duzue, bebai oso interesgarria da, 55.000 urte ditu, eta kasu honetan bebai egiturak topatzen ditugu. Hauze da metro karratu bat, orduan nahiko zabalean induztu dugu, eta topatzen ditugu arroken pilaketa itzelak. Berriro ere, arei asko sedimentu baten. Eta arroka hori pilaketa batzuek ematen dute nahiko deigarriak die, borobilak, eta gainera inguruan agertzen da suharri, erre, pila eta ikatz zatitsuak. Ze gertatzen da, areian egin dauzela, eta segurazki ez zituzten erabili zutegi hauek luzeran. Orduan, ez da oso ondo kontserbatu zutearen estruktura, ez da kontserbatu hori errautzen maila, lurra gorrixa eta hori dana ez da kontserbatu oso ondo. Areietan dagoelako eginda eta denbora gutxi erabili zirelako. Baina pentsatzen dugu benetazko zuteak direla. Eta kasu honetan dauzkagu hemen bat, hemen beste bat oso handia, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Eta askotan, zutegi hauen onduan agertzen die harri oso lauak, xaflak bezala, eta nahiko handixak be bai. Hemen kasu honetan, eta kasu honetan be. Eta gero, agertzen die be bai beste arroka, hori normalean die harri-harrizkoak, eta gero agertzen die beste arroka batzuk diela trakitak, roka volkanikoak, agertzen die alako bolo handixak, be bai eramandakoak aztarnategira, egiteko segurazki horma moduzko zerbait. Orduan, pentsatzen dugu, hori, leku bat, bizileku bat dala, aranbaltza bat, 55.000 urtekoa, eta antolatuta dagoela, egiturak dituelako. Hala ere, gaudela neitzen. Geomorfologikoki hau dau ibai baten hondartza batean, kokatuta, eta segurazki ibaia. Bueno, erreka, errekaztoa. Eta erreka pasauko zan hemendik. Hemen ez dugu topau inolako arrasta arkeologikorik, bakarrik sedimentua. Ze egiten dut hemen, zenbait gauza. Hasieran pentsatzen genuen oso gertu dau aranbaltza flis zuharriren afloramendutik. Eta pentsatzen genuen hauze sala tailerra, zuharria lantzeko. Baina oin ja ez dugu pentsatzen hori. Naiz eta nukleo asko agertzen die, eta faltatzen diela pieza pila, ikusten dugu leku horretan zenbait aktibitate egin dituztela. Topatzen ditugu zinzelak, topatzen ditugu perforadore zulakaitza handiak, topatzen ditugu tresna nahiko masiboak segurazki egurra mozteko, zenbait gauza ezberdinak. Eta ematen dau bizileku badala, inguruan egin dituztela aktibitate pila, eta ez bakarrik zuharrea lantzea beste leku batera eramateko. Bueno, hauxe pasando, baina, eta erakusteko apurtxu bat, aranbaltzan, hiruan kasu honetan, egindako zuharriak, hemen ikusten dituzuen nukleoak eta, zelan, gero eramaten die beste aztarnategi batzuetara. Adibidez, hauze da, Aslorreko 8. maila, eta hemen agertzen da flis zuharri hori, era berdinan egindakoa, hauze da teknikal ebaloa deitzen dana, hemen die printza teknikal ebaloa egindakoak, baina agertzen dira tamaina txikian, eta
Eta bai agertzen dira nukleo batzuk, baina ja oso txikiak, mikrolitikoak. Eta gero, Aranbaltza bi, hau oso interesgarria da, ze daukagu maila bat, US4B hause, dauzkala gutxi gora bera 54.000 urte, eta kasu honetan, ze daukagu? Dauzkagu azken neandertalen arrastoak. Hauxe da, kultura edo teknokomplejo bat guztiz ezberdina. Lehen esan dut neandertalen teknokomplejoa dela erdi paleolitua, hauxe deitzen da txatelperronien aldia, teknokomplejoa. Kasu honetan, erdi paleolituan neandertalek zer egiten dute? Printzak, atera, eta gero bifazak eta lako gauzak egin. Kasu honetan, ateratzen dituzte xaflak, luzeak, oso meheak, nahiko estuak, erabiltzen dituzte alako nukleo ematen dutela goi paleolitokoak, eta hau zertarako, gero egiteko puntak, txatelperron puntak. Euskal Herrian dauz zenbait aztarnategi alako txatelperron aldiko kulturarekin. Baiona inguruan daukagu Lebaste eta Bidar, gero Arrasaten daukagu Labeko Koba, Zestoan daukagu Ekain, eta gero Aranbaltzan. Baina, segurazki Aranbaltza da kolekzio bildumarik handiena kasu honetan. Eta dauzkagu industrialitika aparta. Zergatik da interesgarria hause? Bueno, ez dute aspertu nahi. Harriak, puntak eta puntak oso ederrak die, igual zaila da apreziatzeko, baina nik alakoak ikusten nitxune, hauek ikusten nitxune lehenengo aldian, ia negargora, sortu zitzaidan. Izugarrezkoak direlako, eta oso kaso gutxitan agertzen da alako bat. Zergatik da interesgarria? Ze badakigu, Europa mailan egin die zenbait ikerketa, eta badakigu teknokomplejo hau neandertalek egindakoa da. Azken neandertalek egindakoa. Neandertalek hau egiten dutenean, gizaki modernoak ja daude Europan. Europa ekialdean seguro, eta erdialdean iaia seguro. Askotan, esan da, neandertalek egiten dute hause, pixka bat gizaki modernoek bultzatuta edo. Egon zala kontaktua bi espezien artean, eta kontaktu honetatik neandertal batzuek erabaki zuten bere bizimodua eta bere teknologia aldatzea. Eta hau hasi ziren egiten. Frantziako erdialde mendebalde honetan, aurkezten die txatelperronaldiko aztarnategirik zaharrenak. Eta kasu batzutan, argudiatu da, zelan txatelperron teknologia hori egiteko xaflak eta puntak, zelan asmatzen da erdi paleolitoan eta garatzen da erdi paleolitoko teknologiatik. Baina kasu horretan dauz azternatibi batzuk, dauzkatela maila batzuk, non ikusten da garapen hori. Gure kasuan hori ez da ikusten. Guk ikusten dugun Aranbaltzan, ez dauka zerikusirik Aranbaltzan bin, txatelperronaldiko maila honetan, ez dauka zerikusirik erdi paleolitoko mailetan aurkitzen dugunarekin. Honekin zer esan nahi dugu? Edo zer esan nahi dut? Ez dagoela loturarik. Lehen bizi ziren neandertal eta gero txatelperronaldian bizi ziren neandertalen artean. Hori ikusten dugu Kantabriko gune guztian. Eta ikusten dugu hori eta gainera, azken urteotan egon gara saiatzen datatzen azken neandertalak. Azken erdi paleolitoa gure lurralde honetan. Eta azkena, lortu duguna, azkena izan da amaldakoa. Daukala gutxi gora bera 45.000, 46.000 urte. Horrek zer esan nahi da? Erdi paleolito dauzkaten neandertalak desagertu inzirela, eta gero desagertu inzirela, lurralde hau gelditu zen utzik edo ia utzik, desagertu esaten dudanean ez dut esan nahi hil egin zirela, igual joan ziren beste leku batera.
Eta hortik 1500 urtetara etorri ziren beste neandertal batzuk Frantziatik teknologia berri batekin. Ez dugulako ikusten inolako loturarik. Gure eguneko erdi paleolitoan ez dugu ikusten esebez esaten duela txatel perronaldia garatzen ari dela gure lurraldean. Ulertzen duzue? Orduan, hau oso interesgarria da, ze esaten digu, gure lurraldean neandertalak momentu baten desagertu itzen direla, faten direlako beste leku batera edo desagertu itzen direlako, eta gero beste neandertal batzuk, beste talde batzuk etortzen direla. Honek, adierazten daue bai, neandertalen kasuan mugimenduak egon zirela. Honek, esaten dau, neandertalek be eukitzen zutela bere historia. Neandertal batzuk, populazioak, demografia, mugimenduak eta bar. Eta oso interesgarria da. Eta guretzat Aranbaltza horretako izango da leku bat oso importantea, oso garrantzitsua. Bueno, hau da lehen esan dudana, baina salduta fletxa batekin. Gustatzen zaizkigu fletxak arkeologoi. Eta gero ja bukatzeko azken proiektua berriena Amalda 3 eta Amalda 1 eta Amalda 3. Bueno, Amalda bat Industria Zagon Jesus Altunak, bere momentuan, 70 eta 80 hamarkadan artean, eta topau zauen neandertal, erdi paleolitiko mai bat, 7. maila, oso interesgarria, oso eskabazio zabal izan zen, nik nire momentuan nire tesirako ikertu nituen material litikoa, eta orain dela 5 urte hasi ginen proiektu berri bat, berri ikasteko Amalda bateko okupazio neandertala. Eta, zenbait lan egin ditugu, 2017an indusketa txiki bat egin genuen Amalda baten, baina tamalez aztarnategi potentea edo gune potentea ja industuta dago. Gelditzen die aldeetan arrasto txiki batzuk, baina ez daukate interes handik. Osa, ja agortuta dago erdi paleolitoko aztarnategia Amalda baten, edo ia agortuta. Baina berreskuratu genituen estratigrafia bat, laginak datatzeko, harritresna batzuk, eta aldi berean egon ginen egiten lan bat, Laura Sánchez Romerok lideratuta, ikertzeko antolamendu espaziala Amaldan. Eta hau oso interesgarri izan da, aplikatu ditugu geostadistikako teknika oso berriak, eta izugarrizko lan sakona egin dugu, eta ikusi duguna da neandertal okupazio hau pixka bat antolatuta dagoela, bebai espazioan. Dauz, leku batzuk ikusten die fauna arrastoak batik bat, hause gorriak direnak, eta gero beste gune batzuk agertzen diela batik bat harritresnak. Eta dauzkagu zenbait informazioa esateko ze gauzak egoten ziren egiten hemen, ze gauzak egoten ziren egiten hemen, eta bar. Orduan, hau oso interesgarria da, azteko azken neandertalak direlako, eta bebai esateko zelan azken neandertal hauek zeuzkatela okupazioak kobasuluetan, kasu honetan Amalda baten, antolatuta espazioan. Honek ekartzen ditu ondorio batzuk, esaten antolamendu espaziala baldin badau aztarnategian, horrek esan nahi dau aktibitateak antolatuta dauzela, eta aktibitateak antolatuta badauzela, horrek esan nahi dau gizarte hau nahiko antolatuta zegoela. Antolatzeko espazioa behar duzu batek esatea hau egiten da hemen, hau egiten da hor. Eta horretan, antolaketa horretan egon behar da edo tradizio kulturala, edo egon behar da norma, konportamendu edo konportaera normak, eta lako gauza bat. Eta egon behar da pertsona bat edo talde bat esateko zer egin behar dan leku konkretu batzuetan. Kasu honetan. Orduan, nahiko interesgarria bebai. Eta, zenbait azurrak, eta, ez naiz luzatuko honetan. Harri industrian ikusten dugu
nahiko antolatuta zeuskatela azkenean Neandertal hauek bere lurraldea, zelan ekartzen dute harriak Trebinotik, Urbasatik, Kostaldetik, eta zelan erabiltzen dute bertako harrisak, ofitak, vulkanitak eta lutitak bebai. Orduan nahiko interesgarria, bebai egin genuen erabilen arrastuen analizia, ikusi genuen zenbait aktibitateak egin zirela hor, larrua landu zutela, animaliak prozesatu egin zituztela, eta egurra bebai landu egin zutela. Orduan, eta nahiko sistema teknologiko konplexua zeuskaten Neandertal hauek. Orain dela ja 3 urte, 2018an, hasi ginen beste proiektu berri bat, indusketa berri bat, Amalda 3an, profitatuz edo erabiliz Antxieta Arkeologia Taldeak egindako zundaketa 80. hamarkadan. Zundaketa honetan ikusten zen segida arkeologiko nahiko luzea, zenbait mailetan ikusten zen Neandertal presentzia, orduan guretzat oso leko interesgarri izaten zen, ikusteko zelan aztarnategi berdinean, zelan faten ziren aldatzen Neandertalen konportamenduak. Orduan, hasi ginen 2018an, momentuz 2 kanpaina txikiak egin ditugu, oso leku zaila da llegatzeko, nahiko kobazulo txikia lan eitzeko, eta dauzkagun baliabideekin nahiko lan egin dugu, nik uste dut, eta atera dugu material pila. Hemen irudi batzuk zuek ikusteko korte estratigrafikoak eta materialaren densitatea, hemen adibidez, daukagu pasaden kanpainako material guztia koordenatuta, sakanotuta, harri tresna pila daude, dauzkagu datazioak gutxi gora bera, oinari gara 4. maila induzten, 4. maila da erdi paleolitoren azkena, Amalda 3, eta azken hori dauka datazio bat joaten dela gutxi gora bera 55.000 urte. Eta gero, sakonean dagoen okupazioa dauka gutxi gora bera 100.000 urte, zuek eukitzeko. Orduan, eukiko dugu 50.000 urteko okupazioa Amalda 3. Ez jarraian, momentu batzutan bakarrik. Eta oso interesgarria da, hemen dauz nire kolegak antzietakoak, eta ari garenean industen lehenen urtean, hasi ziren agertzen pieza nahiko handixak, bifasak, eta bebai bertako arrokez egindako pieza pila. Eta nik esan nien, hause, honek dauka arlanpen itxura. Arlanpen itxura izan behar da, erdi paleolito zaharra. Honek arlanpen itxura dauka. Gero, etortzen da datazioa, eta esaten digo, da askoz gazteagoa, 55.000 urte, eta orduan, oin, hasi behar gara azaltzen ze gertatzen dana Amalda 3. Zergatik erabiltzen dituzte, erabiltzen dute dana. Inguruan topatzen duten dana. Kareharrizko, bertako, kobazuloko kareharrizko printzak ere topo ditugu. Orduan, zer egiten zuten hor, kobazulo horretan, dala gaur egun hain zaila ailegatzeko, eta bere momentuan segurazki erraza be esan ailegatzeko, zer egiten dute halako tresneria handiarekin, eta bertako arrokek egindako tresneriarekin. Baina gero, bebai, ari gara, agertu die zuharrizko pieza batzuk, eta ari gara ikusten zuharri horren jatorria, eta agertzen dira edozen lekutatik etorritako jatorriak, zuharriak horrekatu. Trebinotik, Urbasatik, Flis barrikakoa, gaintxurizketa, agertzen dira bebai Frantziako hego mendebaldetik ekarritako zuharriak. Orduan, gaude apurtxu bat deskolokauta, lehen geneuzkan ideia batzuk nahiko zehatzak, nahiko ondolatutak, zelan garatzen zen Neandertalen teknologia, eta hain ari gara ikusten, igual hain argi ez dela. Eta horrelakoa da zientzia, azten gara ideia batzuekin, azten gara ikertzen, eta topatzen ditugu gauza batzuk kolokan jartzen dituztela gure aurretiko pentsamenduak edo ideiak.
Eta, bueno, honekin bukatu nahi dut, konklusio bezala, bueno, hasteko lan asko ari gara egiten, zenbait aztarnategian induzten. Orain dela 15 urtekin konparauta izugarrizko aurrera pausoa egin dugu. Ja, berez, datazio zehatzak dauzkagu, lehen, orain dela 14 urte, bakarrik geneuzkan datazio batzuk, nahiko kaskarrak, karbono 14 egindakoak, orain dauzkagu, karbono 14 egindakoak datazio kalitate ona, dauzkagu bai inkorporatu ditugu beste datazio metodo batzuk, adibidez uranio torio, OSL, metodo batzuk diela nahiko berriak gure lurraldean. Honi esker, ari gara pixka ateratzen erdi paleolitoren kronologia, lehen esaten genuen hemendik, honek eukiko da, ez dakit, 115.000 urte, eta honek ez dakit, 40.000 urte, venga, gale. Oin ari gara ikusten, lehen pentsatzen genuena, igual ezen alakua, eta adibidez, Anbaldako kasua, ni 2017an, datazioak euki baino lehen, argitaratu nuen artikulu bat, sintesi batekin, eta esan nauen, Anbalda izan behar zela 60.000 urte gutxienez. Eta badakigu daukala 55.000 urte. Orduan, oin ari gara berrikusten estratigrafia guztiak, pixka bat ordena ipintzen, eta ikertzen oso sakonean konportamendu guztiak. Hor agertzen dien aztarnategi horietan agertzen den konportamendu guztiak. Eta zer ari gara ikusten? Momentuz, anistasun itzela, zentsu guztietan, ze arrokak erabiltzen zituzten, ze tresneria egiteko teknikak, ze materialak, egurra, ezurra, harria, zelako harriak, zuharriak, beste harri batzuk, zelan antolatzen zuten bere finkamenduak edo bere bizilekuak. Zelan bebai, leku batzuek dauzkate erabilera bat, eta beste leku batzuek dauzkate beste erabilera bat. Zelan, eta aranbaltzari esker, zelan ari gara ikusten noin, neandertalek bizitzen zirela kobazulotik kanpo. Eta gero, ari gara ikusten, zelan erabiltzen zituzten bebai gaztiak, haragijaleak, gauzak eitzeko, jateko, bere larruak erabiltzeko, konportamentu oso ezberdintsuak. Eta ari gara ikusten bebai, demografiaren kasuan ze interesgarriak dien neandertalak, ezta? Gero eta aztarnategi gehiago dauz, azken ark ikuska da Eusko Jaurlaritzak argitaratzen duen anuario bat, hor agertzen die urte baten egindako induzketa guztia, eta azken ark ikuska dala 2019koa, azten bazara zenbatzen zenbat aztarnategi erdi paleolitoak ari dira ikertzen gaur egun Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, pila bat dauz, pila bat. Eta honek esan nahi da, hurrengo urteetan gauzak aldatuko die zeharo, segurazki. Eta ze gehiago, hori, eta ze interesgarria den, hori azken neandertalen eta txatelperronaldiaren prozesu hori ikertzea. Eta aranbaltzari esker, ari gara ikusten, zelan posible da azaltzea neandertalak leku batzuetan, lehen bizitzen ziren Europa osoan, eta zelan ailegatzen da momentu bat, azten diela neandertal taldeak desagertzen leku konkretu batzuetatik. Hau, ondo etorriko zen, azalpena emoteko, adibidez, ikerlari batzuk esaten dute, neandertalen desagerpenaren arrazoin bat izan leikela, neandertalen sareak eta kontaktuak joan ziren desegiten apurtxo bat. Orduan, taldeak joan ziren gelditzen gero eta isolatuagoak. Eta honek ekartzen ditu problema pila. Problema genetikoak, baina bebai, problemarik baldin badokazu janaria edo lehengaia edo lortzeko edo jakinduria transmititzeko edo kultura transmititzeko, basare txikitsua baldin badokazu eta jende gutxi baldin bazara,
edo zer gertatzen bada ere, problema latzak ekiditzakezula. Eta orduan, kasu honetan, zer ari gara ikusten? Azken neandertalak Kantauri aldean desagertu itxin direla, horrek esan nahi dau, ez dauzela neandertalak gure inguruan, eta hortik 1500 urtera etortzen dira beste neandertal batzuk beste kultura batekin. Baina segurazki, ja momentu horretarako neandertalak erdipaleolitiko kulturarekin, ja Iberiar penintsulan, ja ia guztiz edo ia guztiz edo ez dakitzen, baina ia dauzela ja guztiz desagertuta. Orduan, oso prozedura interesgarria da, ulertzeko zergatik neandertalak desagertu ziren, eta nik uste dut gure lurraldean badauzkagula zenbait aztarnategi hori ikertzeko. Eta ja azken gauza, bi gauzak. Bat, potentzia bat gara Euskal Herria neandertalak ikasteko. Aztarnategi asko dauzkagu, talde nahikotxo hori ikertzen, eta ari gara argitaratzen gauza pila azken urtetan, eta gauzak oso interesgarriak eta mai altuko publikazioetan. Honi esker, Euskal Herriko aztarnategiak ari agertzen ja monografiatan eta divulgazioko argitalpenean Europa mailan edo mundu mailan. Hori oso ona da denontzat, horrek esan nahi dau, lan ona ari garela egiten, eta benetan gune oso interesgarria da neandertalak ikertzeko. Eta gero, azken gauza, eskerrak eman erakundei, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Eusko Ikaskuntzari, Barandiaran Fundazioari, Eusko Jaurlaritzari, haiek ipini dutelako dirua guk gure ikerketak egiteko. Nire esker beroena ikerlari taldeari, ez dut ipini izenak, ze gauz 20 bat pertsona, eta nire eskerraik beroena gurekin lan egiten duten jendeari aztarnategietan, industen, eta normalean direnak voluntarioak, bolondrezak. Eta haiei esker, ari gara ikertzen hainbeste eta hainbeste aztarnategietan industen. Eta ja bukatzeko, mila esker zuei, entzuteagatik, eta Aranzadiri gonbitapenagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Joseba, oso hitzaldi interesgarria izan da. Izan da, pizkunde bat, hitz egingo du gero. Baina norbaitek galderan bat baldin badoka, mesedez, COVID dela eta nola grabatzen nahi diran, emanaldi hau mikrofono beharkoa da. Baina ezin omen du bakoitzak mikrofono hartu, garbitasuna eta osasuna dalako, así que mesedez, norbaitek galderan bat egin nahi izan ezkero, itxoin dezala arduradunak mikrofona horrian jarri arte, favorez. Esku altxatu galderi baldin bat zuten, noski? Ez badago galderarik hori... Nik baka. Eskerrik asko, Jesus. Bestela oso txarra izango zen. Ez da, galdera ez da. Da planteamentu bat, edo, oso marketa bat edo. Aipatu itxoso horrelapen batzuk, konzeptualak eta aurkikuntzan aldetikan, eta nola aurkikuntza berri horiekin nola erabat aldatu den neandertalen munduai buruzko pentsamolde hori, konzepzio klasiko horiek. Horien artean, betienek historia horrek klasikoan, esate bateko, beti lotu izan da nola baitere teknologia gaitasun teknologikoa espezie mailarekin. Hain zuzen, atxelaldia, aurpegi bikuak egiteko eta ez dakit zer, esango ziren, como Heidelbergensis, eta hortikan atzera. Eta neandertalen kasuan, industria garatu hauak. Oain ikusten da, azaldu duzunaz, ezetz. Nola aldatu iten da hori? Esan nahi dut,
zein da gaurko ikuspegia espezie eta teknologien arteko loturari begira. Zeren aipatu duzu neandertalen artean egiten dituztela aurpegi bikuak, egiten dituztela mustierraldiko industria klasikoak, baita ere goi paleolitoaren antzeko txartelperron industria horiek, baina azkenean bukatu duzu pixkat esanez, txartelperron industria horiek direla neandertalak, baina beste talde batenak. Nola ulertzen dezuzuk orain aldaketa teknologiko material hori giza taldeekin lotuta? Oso galdera ona eta zaila, erantzuteko. Nik uste dute bazagoela planteamendu bat orokorrean eta irudi oso bere osotasunean ikusten baduzu, gutxi gora bera hori gertatzen da. Eta neandertalen teknologia gutxi gora bera orokorrean da printzak egitea modu garatu batzuetan. Baina gero, hasten bazara, analisi konkretuak egiten aztarnategietan eta zenbait lekuetan, hasten dira agertzen, orain dela 115.000 urtetan, Frantziako iparraldean eta Belgikan ari egiten laminak, xaflak eta goi paleolitoko erara. Gero, txartelperronaldian, bebai. Gero zuk esan duzun bezala. Momentu batzuetan hasten di egiten endedoreak eta bifasak. Ematen duela hori dela paleolitoko teknologia. Zergatik berreskuratzen dute. Kasu honetan, nik esango nuke bi ardatz dauzela. Bat, da funtzionala. Printza batekin gauza batzuk egitea ezinezkoa da. Ia beti, egon da tresneria astuna. Ze gertatzen da? Normalean, goi paleolitoan, tresneria astun hori ez dugula topatzen, edo ez dugula ikusten. Eta erdi paleolitoan ikusten da, ze tresneri horrek hartzen dau, forma batzuk posible dira ezagutzea, hori, bifasak eta endedoreak. Orduan, ikusten dugu, identifikatzen dugu eta klasifikatzen dugu. Orduan, ze gertatzen da, askotan, tresneri astuna hori egiteko, ez dago beste modurik. Behar duzu, pieza bat, nahiko handia, nahiko zabala, aho gogorrekin, adibidez, egurra mozteko. Beitu. Ari gara ikusten oin, zenbait aztarnategi Kantauri aldean eta Ebro aldean, goiko partean, adibidez Peñamiel, eta gero Kantauri aldean zenbait aztarnategi, eta askotan, erdipalitoko aztarnategi hauetan, topatzen dira lako piezak, bifasak, endedoreak eta lakoak. Gero, faten zara, Levante aldera, Mediterranea aldera, eta ez dira gertzen. Ez dau tresneri astuna. Ze gertatzen da? Bainari gara hipotesiak planteatzen. Eta hipotesi batzuk izango zen, eske igual ikusten badugu ze landareria dagoen gune honetan eta ze arbolak dauzen gune horretan, igual gune honetan beharrezkoak die arbol horiek edo adarrak mozteko tresneria astuna, eta igual Levante aldean dagoena ez die beharrezkoak alako tresna astunak hori mozteko. Ze mozteko bakarri behar duzu egitea holan eta apurtu egiten duzu. Animaliekin berdina, ze gertatzen da, gure erdi paleolitoan, ze animaliak, oreina, bisontea, saldixa, animali nahiko handixak eta pisutsuak, eta hori, zabaltzeko eta mozteko eta prestatzeko ez die hain errazak, eta batxutan behar duzu tresneri astuna, bai. Levante aldean, ze animaliak izatzen dituzte? Handiena oreina, normalean ahuntzak edo untziak eta lakoak. Orduan igual, kasu honetan, tresneria astuna agertzea neandertalen kasuan eta hartzea forma horiek, endedoreak eta bifasak, dauka azalpen funtzionala. Gero, txartelperronaldikoa hori bai da misterio latza. Ze aldatzen dute guztiz, erabat bere teknologia. Erabat, pasatzen dira printzak egitetik, xaflak egitera, eta gainera batxutan ematen da, bakarrik egiten dituztela txartelperron puntak edo labanak. Gero beste tresna batzuk, baina hori egiteko oso zuzenduta dagoela. Horren atzean zer dago? Oso zaila da esatea, segurazki gizaki modernoen
kontaktu horiek badokate zer ikusirik, baina ematen dau, momentu horretan oso garrantzi handia hartzen dituztela eizatzeko armak. Txatelperron puntak batzuk eizatzeko erabili ziren, eta bere teknologia guztia dau bideratuta txatelperron puntak egitera. Bitartean ateratzen dire beste gauza batzuk, eta horiek erabiltzen dituzte beste tresna batzuk egiteko. Baina berez, bere objektiboa da txatelperron puntak egitea. Orduan, gizarte horretan ikusten da punta horiek dauzkatela izugarrizko balioa. Funtzionala da, kasu honetan aldaketa hori? Zentsu baten bai, baina segurazki dauz beste gauza batzuk atxien. Hori, tresnen balioa gizarte horretan, punten balioa gizarte horretan, halako interpretazioak. Baina zaila da ulertzea zergatik, zeharo aldatzen dutela bere teknologia, hainbeste. Niretzat oso deigarria da. Ez dakit erantzun dudan. Bai, baino komplikatu ezaket pixkat. Hau da, mustioraldi klasiko eta txatelperron aldien arteko aldaketa hori esplikatzeko erabiltzen badegu, argudio demografikoa, zergatik ezin dugu argudiatu gauza bera, ez dakit, Kina eta lebalua eta olako multzoen aldaketan. Zaten duzu, mustieralde klasikon barruan, dauzen hori teknokomplejos, bai, hor nik uste dut dagoela, azteko adaptazioa, mediora oso konkretua, adibidez, Kina teknologia ematen dau dala, Kina teknologia da modu bat egiteko tresnak oso berezisa, eta ematen da momentu baten, emiz hiru hasieran momentu glaziar baten nahiko latza, eta egoera klimatiko nahiko latza. Eta ematen da teknologia horrek bermatzen duena da mugikortasuna. Mugitzea leku batetik bestera eta beti eukitzea eskura tresnak eta zuharrizko tresnak bere gauzak itxeko. Orduan hori ematen da, ezta? Orduan kasu honetan nik esango nuke Kina mundu hori bai dauka adaptazio puntu bat, baina bai kulturala eta segurazki demografikoa. Badau talde batzuk dauzkatela Kina eta joaten die garatzen eta zenbait leku ezberdinak okupatzen. Adibidez, Kina hori bakarrik ematen da iaia Frantzian, Iberiar penintsularen iparraldean eta apurtxu bat Frantziaren hego ekialdean eta Italiako iparraldean apur bat. Baina beste leku guztietan ez da agertzen. Orduan bai ikusten da geografikoki badagoela zenbait kultura neandertalak, adibidez, neandertalek Europako erdialdean egiten dutena ez daukazer ikusirik Iberiar penintsulan egiten dutenarekin. Orduan bai ikusten dira halako gauzak, eta horrek ematen dau bai itxura badagoela adaptazio funtzionalak bai, baina bai kultura eta talde ezberdinak garatzen eta bizitzen. Ideia hori nahiko zaharra ematen dau, ikuspuntu hau, baina nik uste dut holan dela. Beste nago baiek? Bai. Arri hori jauntiak, aipatu dezuna, 50 zentimetro daukana barruan eramana, zepizua edukiko zuen, eta ingurukoa edo beste lekukoa zan, beste herri batzuk bezala, eta bigarrena hause da, aniztasun itzela esan dezu, daukatela kulturaren aldetik, beste aldetik, beste arlo kulturetan linguistikan diote, Chomskyren eskolakoek, oin dela gutxi gora bera 30.000 sortu zela mintzaira. Zuk posible ikusten dezu aniztasun kulturalitzal hori garatzea mintzairari gabe? Bueno, lehenengoa erantzungo du, zeda erreza, eta bigarrena ez da erreza, eta amaierako txikut. Lehenena bai, bertako harri handiak die, batzuk ailegatzen die fácilmente 60-70 kilora, edo apurtxoa gehiago, batzuk bi pertsonen artean mugitu behar die, eta gertutik ekartzen dute, baina ez dugu topau momentuz,
esplikazio geologikoa hori azaltzeko, geologikoa naturala, orduan ematen dau, antropikoa dela, gizakiek transportatutako harriak diela, baina gertutik, ez oso urrunetik. Eta bigarrena, mintzarena, fisiologikoki neandertalek badaukate mintzatzeko gaitasuna, dudabarik. Eta guk ikusten dugu kultura transmisioa. Eta kultura transmisio hori gertatzeko nik uste dut ezinbestekoa dela mintzatzea. Ze mailan zegoen mintza kapazitate hori, hori jakitea oso zaila da. Baina kultura transmititzeko kapazitatea daukate eta kultura nahiko konplexua. Ez dut luzatu nahi, baina zenbait harritresnak egiteko behar duzun teknologia edo teknikak garatzeko eta azaltzeko nahiko konplexuak dira. Adibidez, lebaloa egiteko behar duzu habilidadea, baina behar duzu bebai norbait esateko hau egin, arau hauak mantendu, arroka hauek aukeratu, eta horrek egiten dau kultura. Orduan, kultura transmititzen da, ikusten da transmititzen dela gainera nahiko ondo, eta nik uste dut horrek esan nahi dauz dudabarik mintzatzeko gaitasuna edo hizkuntza zaukatela. Oso garatuta esango bazen, ez dakit, ideiaik ez. Baina bai ikusten da didez, txatelperronaldian be, ikusten daia aziri inkorporatzen bere kultura, adibidez, simboloak, zintzilikariak eta lako gauzak. Horrek bai, esaten dau segurazki kultura nahiko konplexua daukatela ikuspuntu simbolikotik, eta hori garatzeko behar duzu hizkuntza bat. Egiten duzuen lanengatik neandertalen inguruan ezagutzan iraultza egiten ari zarete hamarkada honetan, eta niri tokatzen zait San Telmo museoaren izenean ohar txiki bat arkeologia jardunaldietan. Ostiralean hemen aurre ikusita zegoen Juan Luis Arsoa eta Juan Jose Millas solasaldi bat, baino trasladatu da Antzoki Zarrera. Antzoki Zarrera. Orduan, gonbiteak doainik dira, baino sarrerak hartu behar dira bihartik aurrera goizeko 11:00 ordu batak arte Victoria Eugenian edo Antzoki Zarrean. Eta arratsaldeko 5:00 aurrera baita ere Victoria Eugenian. Orduan hemen zaudeten guztiei, nahi baduzue, ostiralean badago tokia, eta gainerako guztiak bukatu dira, egun guztietan, jardunaldi hauen sarrera bukatu dira, baina badaude, eta bihartik aurrera, eta liburuak hartzeko modukoak izango dira. Eta barkatu, baina, agindu diate hori, azkenengo erabakia izan diatela, eta... Oso ondo. Bale, eskerrik asko. Badago beste galdera bat? Bai, lasai. Egin lasai. Bi galdera, bale? Bai. Alde batetik, komentatu, hasieran pixka eta harrituta gitu nahi, zen ikusten nuen, Denizobanoak ateatzien, jete berrezeitatik, ez, desairratu ziala lehenago, oin dela 700.000 bat urte, gontzan oleada batetik. Eta gero, berandugo, beste oleada baten, ja, ateatziala beste batzuk, eta ja, bihurtu ziala edo, neandertaletan, ez? Bai. Hori alde batetik, hori pixkat konkretatu edo, porque horri ikusi dut, jartzen zula, oleada berdin batetik, bateatziala denak, eta gero batzuk, bizpiat bilakatu ziala Denizobanotan, eta besteak neandertaletan, ez? Bai. Hori alde batetik, eta gero bestela, ze galdetu nahi nuen, pasaintzaitu orain, zo galdetu nahi nuen. Gero, goatuko nahi zuen. Joango nahi zonekin, eta gero akoratzen bazara, ingo. Hauxe dana dago oin, momentu honetan, ari gara eratzen informazio genetiko guzti hau, eta modeloak aldatzen dira urte batetik bestera. Orduan, informazioa ez da, ikusten duzuen ez bebai, zenbakiak eta datak eta ez da oso zehatza. Baina bai, ikusten da, gizaki modernoak, Denizobanoak eta neandertalek daukatela arbaso amankomuna, daukala gutxi gora era,
6.000 urte edo, bale? Eta gero, gizaki modernoak gelditzen die Afrika partien, eta hor jarraitzen die garatzen, eta gero Europa eta Asian beste espezie bat garatzen da, eta ailegatzen da momentu bat, denisovanoak eta neandertalak sakabanatzen direla. Baina hau guztia, esan dudan bezala, igual urrengo 2 urtetan guztiz aldatuko da, guztiz. Nahiko argi da, 3 espezieek daukatela arbaso amankomuna, eta nahiko argi da, bai, denisovanoak eta neandertalak gertuago dauzela. Horrek esan nahi dau, bere arbaso amankomuna gazteagoa zala, bale? Orduan, datak segurazki kronologia mugituko da, eta akaso hasiko die sartzen be bestelako posibilitateak. Hauxe modu bat azaltzeko nahiko simplea da, baina realitatea nahiko konplexoa izango zen. Eta hibridazio prozesuak, nahazketak non nahi, eta oso konplexoa. Eta pentsau, denisovanoen informazioa daukaguna oso eskasa dala. Bakarrik 2 aztarnategetan topatu dira denisovanoen arrastoak, 2 edo 3, 2 seguro, 3garrena ez. Baina, oso gutxitan, eta oso arrastu gutxi die, eta egia esan da, ez dakigu denisovano batek ze itxura aukiko zauen, morfologikoki. Bakarrik dauz ezurtxo batzuk hortik, eta agintxo batzuk, eta matrai ezur bat eta jazta. Orduan, segurazki, urrengo urteetan, hasten badia agertzen arrasto gehiago, eta segurazki aukiko dugu sorpresa itxelak. Eta bebai, azken neandertalen kasuan, segurazki hibridazio eta hibridoak hasi dela agertzen, seguro, hasi behar dira agertzen. Naiz eta oso denbora gutxitan gertatu ere, hasi behar dira agertzen, seguro, hibridoak. Azkenengo neandertalak eta hori, agertu ziala, edo desagertu ziala Gibraltarren. Horri, baina, zate dute baietz, ezetz, duda da hola, oin dela, desagertu oin dela 24, 28 mila urte artean, hori ze fidagarritasuna dauka horrek? Datazio horiek egin ziren ja orain dela 14 urte, okerrez banau, 2006an argitaratu ziren, eta dauz eginda die karbono 14, eta laginak, datatuta asko laginak die ikatzak. Honek dauzka problema itxelak. Kontaminazio aldetik eta fidagarritasun aldetik. Orain dela 30 urte, zeuden zenbait leku Hego Iberiar Penintsulan eta Grezian eta Italian, erdi paleolitokoak ziela nahiko gazteak. 2014an egin zen ikerketa bat hori dana berriro datatzeko, kenduta Gorham's Cave Gibraltarrekoa. Beste guztiek eman dute zaharragoak. Gorham's Cave ez dute egin datazio berririk. Eta oraindik mantentzen dute hor neandertalak irauten dutela 30.000 urte arte. Nik uste dut, ikusita Europako egoera, nik uste dut oso zaila dela hori egia izatea. Oso zaila edo ezinezkoa. Segurazki izango da askoz gazteagoa, askoz zaharragoa. Eta askoz zaharragoa esaten dudanean, 38, 39, 1000 urte gutxi gora bera. Baina, datazio berriak eta zehatzagoak eta fidagarriagoak eduki arte, oso zaila da hori mantentzea. Oso zaila. Barkatu. Bai, eske. Orain etorri zait burura, eske ez dugu gogoratzen izena, baina ustez Portugalen badagoela gazte baten aztarnak, hibridoa omen dana, eta bueno. Bai, Lapedo, Lagarbelorena. Horrez datazioa. Betu, hori da problema bat, ze morfologikoki egisa nahiko arraroa da, eta
ume bat da, umeek beti sortzen dituzte problemak identifikatzeko eta egia da morfologikoki nahiko arraroa dela, baina da oso gaizki datatuta eta saiatu die zenbait aldiz ADN egiten, hori daukaten txundanik, eta ez dute lortu. Ze ADN oso gaizki kontserbatzen da, zenbat eta beroago eta zenbat eta ezeago dan klima, txarrago kontserbatzen da ADN. Orduan, kasu honetan ez da kontserbatu. Hori izango zen aukera bakarra jakiteko berez hibridoa dan ala ez. Hala ere, dauzkaten estimazio kronologikoak die 25-28 urte dituela. Esaten badugu, berez neandertalek desagertu zirela orain dela, esan dezakegu, 35.000 urtetan, nik oso zaila ikusten dut hibrido populazio bat existitzea, egotea eta jarraitzea hibridoen ezaugarriak mantentzen 6.000 urtetan. Oso zaila edo imposiblia. Orduan nik uste dut, segurazki hori lapedoen umetsua izango da ume gizaki moderno baten umea, baina problema batzuekin inor ez dela llegau hori argitzera, baina nik uste dut hori da erantzunik litekena, posibleena. Ziarako mantentzen da Israelen gertatu zala eta askoz lehenago. Bai, dauz, segurazki ez zegoen episodio bakarra, hibridazioarena, bat ematen zan segurazki ekialde hurbilean, orain dela 120.000 urtetan gutxi gora bera, baina badakigu fijo beste bat egon zala askoz beranduago. Ze pesteraku haseko giza modernoen aztarnak zeukan ADN neandertal pila bat, eta egin dituzte bere arbasoen historia, eta ematen da uste dute 3 edo 4 generazioa pasau ziren bakarrik hibridazioa sortu zenetik. Orduan, horrek esan nahi dau, horrek dauka datazio bat 40.000 urte inguru, 43 ez dakite oin zehatz mehatz, pesterakoa romaniakoa. Horrek esan nahi dau, hortik egon ziela nahasketak bi espezien artean, seguro. Osa, egon ziren, segurazki, episodio ezberdinak, bai. Beak aipatzen du, Nort, barkatu? Marilén Patumatiz. Patumatiz. Bai, beak aipatzen du 30.000 urte inguru eta datazioa jartzen du berago, baina gutxi gora bera margen hortan. 30.000 esan duzu. 30.000, bai. Dio, Georgian, Krimean, Bindilan, Kroazian, eta Iberia penintsulan, baina ez gogoratzen zein lekutaz aipatzen duela. Diot, lapedoren aurraren adina ingurukoa dela horrekin. Baina adibidez Krimeakoak ez dauz onartuta hain gazteak dienik, Iberiar penintsulakoak be ez dauz onartuta hain gazteak dienik, eta esango txut, oin ari gara adibidez grabetiaraldiko datazioak lortzen Euskal Herrian, kasu, eta dauzkagu grabetiaraldia, hemen dik oso gertua ez bitarten, 30.000 urtetan. Horrek esan nahi dau, gizaki modernoak badaramate gure Europako mendebaldean gutxienez 10.000 urte, porque proteorinak aldia da gizaki modernoen kulturarik zaharrena Europako mendebaldean, eta horrek ekiko dau 51.000 urte gutxi gora. Orduan, hori gertatzen danean, lapedoko umea gertatzen danean, pasaudia 12.000 urte egon direla gizaki modernoak bizitzen eta garatzen eta kulturak berriak garatzen Europako mendebaldean,
Eta niretzat horrek ematen da oso aukera gutxi halako gauzak gertatzeko. Eta gainera esaten zut, lehen zeuden datazio horiek erdipaleolitokoak oso berriak, oso gazteak, oin berriztu edo berriz ikusi dien guztiak eman dute zaharragoak. Orduan nik uste dute eszenario hori argiena da hori. Neandertala desagertzea 40.000 urte inguru horretan, 40.000 urte inguru horretan, eta ja gizaki modernoak egotea Europako mendebaldean, leku guztietan, eta gutxi gora bera, hori, garai horretako ja guztiz garatuta, eta bai bere kultura eta tradizioak berrizten eta aldatzen. Bueno, eskerrik asko Joseba, eskerrik asko danoi, eta, bueno, bilare espezaituztegu danak, etorriko da Angela Armendariz, beste hitzaldi zoragarri bat ematera, eta hementxe espero ditzugu, eskerrik asko.